Bueno, nire burua aurkeztegatik izena Iñaki Bengotxea, Donostiarra, eta hemen Ibaiondo Baiarko antolakuntza honetan, Peio Faderikerekin batera daramagu bien artean erronka honen zuzendaritza. Zertan datza Ibaiondo Baiar lasterketa edo nola funtzionatzen du? Bueno, hau berez hemen guretzako, hori da, bigarren urtean, baino gauz berri bat bezala sartu zaigu, ez? Estatu Batu datorren lasterketa erronka bada, Espainin ja, nahiko frogak antolatzen dira, Baiar modalidadearekin, eta funtzionamentoa da, eduki behar da markatuta 6,7 kilometroko ibilbide bat. Eta erronka guztiaren zehar ibilbide hori errepikatzen da. Horren, irteera ematen da, gehienez ordu bat daukazu ibilbide hori 6,7 kilometroi burutzeko, nahi dezun ritmora. Aldezu ordu erdi baten bukatu, 50 minututan bukatu, buelta 6,7 bukatu, eta hor deskantzatzeko geldirik egoteko aukera daukazu. Eta kontutan hartuta, orduro puntuan beti urrengo irterari hasiera emango zaiola. Horren lasterkerari guztiak, korrikalari guztiak hasten dira, eta orduro hasten dira bueltak egiten, bat geratu arte. Eta bat geratzen hori bere buelta bakarrik bota behar du. Lehen urtean 40 ordu inguru izan. Izan ziren 41. Eta gainera, izan zen igande astenen bitarteko gaua, baina igande atxaldetik ja azkeneko biak ordu pila bat elkarri bota zituzten, eta ja igandean gabeko 12 ja bate esan zuen, honaino iristen utzingoet, eta horrek gehatu zen hori, bere buelta bakarrik burutu zuen. Imanol Alison, Gipuzkoarra, eta 41 buelta bota zituen, guztira dira borobiltzen kilometrotara pasata 275 bat kilometro izan ziren. Eta aurten, zer espero dezue, 40ak errepikatzea, denbora gehiago egitea? Ibilbidea berdina denez, laua da, desnibelerik apenas ez dauka, 20 metroko desnibela dauka buelta bakoitzak, eta horrek oso erakargarria da, batez ere horrelako lasterketan sartu dagoen jendearentzat, buelta asko emateko aukera ematen duen ibilbidea da, ez? Eta nola balio duna da, zenbat buelta ematen dituzun, iaz 40 bota behar balin genituen, aurten printzipioz gainditzea da. Baina zaila da, ez da erresa, nola beti 2-3 egon bar dira eta azkenean bat gehatu, kaleko giroa kondizioak asko mermatzen du, ez? Uraldi hona egin behar du, hotzi gabe, euririk gabe, eta baita ere, lasterketariak egotea, behin bat geratzen den momentuan, ja bukatzen da. Horren, esatea zen bat, ez da erresa. Guri gustatuko litzaideke 41 ordu horiek gainditzea, ez? Egon ginen komentatzen, dena ondo kuadratzen bali badu, igual iristen gara astelen goizeko 11ak eguerdi arte, izango zirela 50 bat ordu, ez? Zaila, zaila da, baina, ikusiko dugu sobre la marcha, esaten den bezala. Anekdota bezala barkatu, nola azkeneko egunetan partaideekin harri gera harremanetan, zer gauzak harri baituzten, aldez dituzte gauzak, eta nola igandean bukatuko du, bukatu ez, jarraituko du, baina igandean ospatuko da frontoian, Santueneko frontoian, Baskari herriko bat antolatuko dugu, iaz bigarrena gehatu zen, atorriko dela, erantzuzun nigo, Baskarira geratuko nez, baina espero de korrika egotea momentu horretan, ikusiko dugu. Aipatu zu partaideekin izketan, zenbat partaide daude guztira? Oantxe bertan konfirmatuta dauzkagu 124 partaide. Horietatik 20 dira emakumezkoak eta 104 dira gizonezkoak. Bai azkeneko momentuan, batez ere aste honetan zehar beste baja pare bat eduki ditugula, baina inskripzioa zabaldu genituen egunean, abenduan, zabalik utzi genuen lista de espera bat, ez? Horren saiatzen ari gera, aste honetan egon diren baja horiek, aldatzea edo sartzea lista esperan duen jende horrekin. Baina ez da oso erresa sartzea, astea bat lehenago horrelako erronka batea apuntatzea, zaila da. Eta hortan gode, baina bintzat 120, 125 parteide bai ongo dira jotak datorren aste buruan zehar. Aipatu zu, itxaron zerrenda, jende askoko itxaron zerrenda aukiazu. Bai,
abenduan zabaldu ziren inskripzioak, printzipio 130 dortxala genuzkan, eta 60 pertsona geratu ziren itxaron zerrenda horretan. Eta ari gera, egun hauetan itxaron zerrenda hori hartuta, dagoen jendearekin harremanetan jartzea, baina batzuk eratzuten dizute, ja beste plana daukatela, joain ja aste bateko epearekin jatzela interesatzen, baina 61 pertsona bai geratu ziren zerrenda horretan, itxaron zerrenda horretan. Bale, epatu duzu, bazkaria, parteekin izkeetan materiala behar duten, dena behar. Nola eragiten du guztionek, ez? Aipatu duzu frontoia mazkaria errekoi bat, ulertzen dut ere korrikalariek txokoren bat edukiko dutela frontoian bertan deskantzatzeko. Nola eragiten du horrek gauza? Bueno, lasterketaren formatoa oinarria izango da frontoia. Harrera frontoian izango da, eta frontoia guztia maiez beteko dugu, eta iaz bezala antolatuko da mai bat, 4 korrikalari entzako, eta bakoitzak ere eukiko du bere aulkia. Horrek ez du esan nahi, berai bakoitzak ezin duela zer gehiago horrik ekarri, noski baietz, jendea iaz kontatu ginen, guretzako nola gauz berri bazan, erropa, zapatilak aldatzeko, bere trasteak ekartzen ditu. Osea, frontoia batez ere laur batean geratzen da oso polita, esate geratzen da, dena guztiz materialez beteta. Osea, gure gu jartzen ditugu mailak eta aulkik aparte, bakoitza ekartzen du bere gauzak, batez ere erropa. Erronka luzea da, goizean hasi, atxaldean zaude, gabare harrapatzen zaitu, horrek egunan zehar, eta segun nolako giroa da, kondizioak desberdinak dira. Galdeatzen digute, eta baina nik baita ere maitzaket, ohituta nagoen gauzak lasterketan jatea, noski baietz. Gu antolakuntzak bai antolatuko du abitoiamento bat, asteburu osoan zehar. Horren segun eta lasterketako ze gunetan gauden, posateako da modu bateko edo beste modu bateko abitoiamentoa. Lehendabiziko bueltetan adibidez erateko abitoiamentoa egongo da, baina gero ja 5., 6. bueltetik aurrera, jegera hitz egiten 5 ordu ja, goizeko 8 hasita, bazkaltzeko ordua iristen gara, ez? Hor ja hasiko gara abitoiamento solido ateatzen. Ia zehontzan arroza, kuskusa, tortillak egon ziran, eta alde hortatik oso ondo babestuak egongo dira partide guztiak. Eta aipatzen duzu materiala, ez dakit, arauak, badago arau berezirik, hau da, koaskoekin korrika egin daiteke, edo arroparen arabera, oza, arropan zehozera? Erroparen arloan arautegiak ez du ezer esaten. Bakoitzak eraman ditzake nahi duen erropa jantzita, ez? Bai daude, 2-3 printzipio bete behar diana, eta gu horrekin ja bisatu diegu, eta datorren astean ere berriro gorazko dugu parte guzti, laguntzarik ezin dute jaso. Baina laguntza hori ezin dute jaso ibilbidean zehar. Baina behin, buelta bukatuta gero, bere oinarria daukatela hor frontoia, bere tokia, bere gunea, hor bai, partaide bakoitzak eduki dezake laguntzaile bat. Eta orain, dortxalaren banaketarekin, hasten geranean, datorren ostiralean, korrikalari bakoitzari entergatuko zaio dortxala, eta distintibo bat, izango da kollare bat, laguntzaile hori eukitzeko, eta gu jakiteko laguntzailea, eta hori laguntzaile hori frontoian sarteko aukera daukara jakiteko. Ez dira onartzen, esan duten bezala, ibidean zer, kanpoko laguntzari jasotzera. Eta bakoitzak ere ezin du erabili, gaur egun asko ikusten dela mendiko txangotan eta bastoiak. Bastoiak ezin dira erabili, eta geratzen da pixkat, lasterketa bakoitzaren zuzendaritzaren eskutan, musikaren aparatito horiek aurikularrak, erabiltzea. Erronka hau edo lasterketa mota hau estatu batutik datornez, jarri ginen harremanetan hango zuzendariarekin, eta, konsultari egin genion. Horren berak esaten zigun, proba hau da batez ere ondokarekin juntzaite solasean. Pertsona gera eta soziale ditu. Baina, puntu hori geratzen dela lasterketa bakoitzaren esku. Hemengo Euskal Herrin eta Espainiako arduraduekin jarri gara harremanetan eta batzutan uzten dute. Gu gure artean nahi ditugu printzipio finkoak bete eta ez dugu utziko. Batek aurreko astean konsulta botazun. Aurrikularrak ez,
baina eskuko irrati txiki bat ematen baldin bat, eta jo, ez da. Soinua da, eta detzen zaio dela doping moduko bat, ez? Osea, kanpoko laguntzarik ezin dute jaso ibilbidean zehar. Lehen aipatu duzu, abituallamentoa, orain aipatu duzu ezin dela laguntzarik jaso, ulertzen dut, abituallamentoa frontoian bertan izango dela, eta ez dela errepidea, osea, lasterketan zehar izango ez? Ez, abituallamentoa egongo da frontoian. Lasterketari bakoitzak, lasterketa buelta bukatu ondoren, horrekiko du bere gure denentzako abituallamentoa, baina bai egin dezake adibidez, buelta hasi behar duen momentuan, eskutan eramatea ur botella bat, edo jateko zerbait. Zu daramazu eskuan, hori aldezu. Ezin dezuna da jaso ibilbidean zer norbaitek zure gana hurbiltzea eta horrek zuri zerbait ematea. Hori ez da, arauetan ez dago onartua. Behin frontoian zaudenean, deskantzeko momentu horretan, bai, aldezu egin nahi duzun guztia. Inkluso komunera jun, baina ibilbidean zer ez. Hori ezin da. Vale, eta ibilbidea, ulertzen dut errepide mozketak egongo direla asteburu osoan zehar, nola antolatzen duzu guzti hori? Bueno, egia esan horretarako Zurbilgo udalak eta Udaltzaingoa lagundu digu pila bat. Orduan bai egongo da mozketa bat, santuenean ezagutzen duen jendearentzat gurutzatu behar dugu bi alditan bertako zubia. Eta gainera zubi horre bakarre banakako pasatzeko aukera ematen du kotxentzako, ez? Eta oraintxe bertan dago semaforo batekin regulatuta. Orduan gu hor jarriko ditugu 5 bat voluntario errepide hortan zehar, eta jungo gera kontrolatzen lasterkaria pasatzen diren arabera. Bakarrik izango da, buelta bakoitzean hasieran. Nola frontoietik hasten geran, eta segitu nago, inbar dugu lehendabiziko gurutza da, hor trafikoa moztuko dugu, jungo dira, oain topo geltoki berriraruntz, sartuko dira Atalloko zea poligona, eta gero bueltan berriro pasabarko dute zubia. Eta bai, hori bai, hor bi gune horietan zubia moztuko dugu, voluntarioekin laguntzarekin, eta beraiek ere esan digute Udaltzaingoatik ere biru etorriko dira lagun horretan. Iaz dena oso ondo juntzan, eta gainera ondoren ere udaletxearekin bileratxo bat egin genuen, kejaren bat, zerbait ere egontzan, eta esan zuten dena oso ondo egontzala gestionatuta. Eta gero behin, bigarren pasada hori eginda gero, sartzen dira Santueneko auzoan, eta ja txoko aldean juten dira, baina nola tramo horretan trafikorik ez dago, eta gainera lasterkarien babesarako aurretik eta atzetik, beti momentu horretan bizikleta bat egongo da. Bi bizikleta bat aurretik eta beste atzetik. Batez ere atzekoaren lana oso importantea, batez ere gabeko garaia iristen danean, atzean di joan bizikleta horre pasa behar dugu mezue denak sartu dira, ez da inor geratu ibilbidean, ez? Horren segurtasunagatik ere bizikletek egiten lana oso importantea. Aipatu duzu bolondresak. Bi eguneko gutxi gora bera izan zen azkenen urtea. Bi eguneko lasterketa bat antolatzean, zenbat bolondres behar dira? Olako behar dira asko. Olako erokeri bat egiteko edo. Egia esan, dena historionekin hasi ginenan arrera izan da oso, ez? Orduan, alde batetik lasterkarien erantzuna apuntatu dialako parte hartzeko, eta gero esaten dengoa, ez? Voluntario behar ditugu, bi pertsonen artean ez dezuko deatzen mubida guztia, ez? Orduan, zabaldu genuen herrian zehar, batez ere, sare sozialaren bitartez izan da dena, eta hor zabaldu genuen email bat, eta, irekia, nahizuna, izen emateko, asteburu osoan zehar, parte hartzeko laguntzen, ez? Eta 60-70 batek eman dute izena. Orduan eskatu diegu bakoitzaren disponibilidadea eta horren arabera ari gera pixkat prestatzen txanda desberdinak. Orduan taldetxo bat egongo da, ostiral arratsaldean ja hasiko gara dortsal baneketarekin eta ibilbidearen rebisioarekin, abezerbetako markatzeko, aldatzeko, frontoiaren montaia, hori guzti hori nahi dugu egin ostia arratsalde gabeko partera ja dena prestatuta ostea. Gero beste lan talde bat sartuko da larunbata goizean, eguerdi arte, larunbata arratsaldean, larunbat gaba, igande goiza, igande atxaldea, eta ikusiko dugu.
Horren, 60, antxe bertan zerrenda honde 60 bat voluntario. Eta eskatu diegu egunean bakoitzari bere disponibilitatea erantzuna izan da oso ona, eta jendea txandetan errepikatu nahi du. Osea, logikamente, jomar dituzu ordu batzu deskantzatzera, zati ean hor egoten da. Bueno, korrikalari baten bat, bai, baina ean zein da bajoa egoten den asteburu zutik, ez? Baina bai, erantzuna izan da oso ona. Aipatu zu, deskantzatzera juteko eta, zure kasuan Donostikoa esan dezula zera. Zuk nola egiten duzu, Donostira bultatzera, gero berriro zurbiera, angelitzera esantonean, nola? A ber, gu lantaldean gaudenok, frontoiean atzeko partean badago hori egunetxo bat, eta hori koltxoneta batzuk eta erabaten ditugu, eta gure deskantxo orduak hor botatzen ditugu, ez? Baina bai, gu hostia atxaletik uzurbilen ja bizigera, pues erronka guztia bukatu arte. Eta ia segia esan oso no pasa genula, divertigarria, lana asko inbarrakoa, lo gutxi, baina oso ondo pasa genuen. Eta gaina ikusita, dena ondo atea zala, pues bueno, horrek bai indarrek ematen dizu, pues aurten bigarren edizioa antolatzeko, ez? Baina bai, noski deskantzatu behar dela, zati ordu asko dira. Eta ipatuzu zuena, korrikalariak batzuk ez dutela lorik egiten. Beraiek ulertzen dut, beraiek lo egiteko ere frontoian, alduten bezala. Karo, hainbeste, bueno, baude batzuk, adibidez, iaz azkena finalista gatu zen, txapelduna, pertsona boituta dagoia gaur egune bai Euskal Herrian egoten diran mendi lasterketa horietan, bueno, Euskal Herrian eta Euskal Kanpoko egoten diran mendi ultra trails botatzen dutela, inkluso bi gauk jotak ez. Baina beraia ditzen diete mikrosueños. Ni batez ere azkeneko biekin egon nintzen fijatzen, igande gabean, igande gabeko 11 nola, horrein iristen ziren, eta esan balin badegu, ibilbidea osatzeko ordu bateko denbora daukazuela, haue bien artean bakoitzak botatzen zituen 50 eta 55 bitarteko ordutegia, ez? Eta frontoian sartzen ziren, esertzen ziren, bere laguntzaileekin zeuden hitz egiten, batikoak pixka kuluska botatzen zuen, deitzen diote mikrosueños, ez dakit. Nik ez dut, 5 minutuko bai, baina horrela funtzionatzen omen du horrelako jendea. Eta ni egon nintzen, batez ere horretzen ere, keska edo zalantza edo ikustea bintzat nola gestionatzen, nola kudeatzen zuten hori, ez? Eta da, hori esertzen dira, goten dira hor, lasai, eta 3 minutu falta diranean, urrengo birari hasiera emateko jazten gara abisuarekin, ematen dira 3 abisu, ez? 3, 2 eta minutu bat. Eta 3 minutu falta dira, jazten dira pixka bogitzen, jazten dira prestatzen urrengo txangorako. Baina da, ikaragarria, miresgarria. Eta korrikalarien laguntzaileak ere, asteburu guztia bere... Bai, han daude. Bai. Nola bakoit, gero ere frontoian ordua pasatzen diren arabera, gero toki gehiago geratzen da, orruinaldutea beraien xertzeko hamakak edo ekartza, ez galdezi guten. Naiz eta zuen aldetik aurkiak ekarri, nik eraman dezaken nire hamaka. Igo bai, baina kontutan auki batez ere larun bata hasieran, claro, bai guzti jarrita frontoian ez da geratzen toki askori. Eta hori ulertzu dut, eta bai, igandea txaldako ja bakoitza bere hamakatxoa atentzun. Eta bueno, hor egoten ziren, edo joten ziren botatxo bat da, edo ez da egiten ezi, edo etzan, eta baita ere bere kuluska da bota. Eta claro, printzipioz hor bere korrikalaren ondan daude, frontoian. Ezin dira beraiekin jun bilbidean oinez, beraien onduan. Bilbidean zehar lasterkaria bakarrik dijoa. Eta laguntzaia beti izan behar da, igual ezin du edo nork egon asteburu oso bat santuenako frontoian. Aukera dago, esan duten bezala, laguntzailea bakoitzari koilare bat jarriko zaio, txapita batekin zintzilegatuera, nun agertuko da korrikalariaren zenbakia dortxala, eta koilare hori beraien artean aldute june aldatzen. Ez da izan beharrik beti pertsona berdina. Baina bai, bakarra. Hori aurten nahi dugu kontrolatu ondo, iaz pixka eta hasieran batez ere desmadratu zitzaigun pixka bat, baina batez ere igual ez jakitaren horrengatik, guretzako lehena biziko aldia zen, nahiz eta Frantziara jun ginen bat ikustera, eta ikustea batez horrelako gauza nola gestionatu, eta bueno, baina nik uste horretaz ikasi dugula, eta aurten bai asko gehiago kontrolatu nahi dugu. Eta frontoia batez ere asko korrikalarientzat
bakarrik utzi espazio hori. Zati jendea sartzen zan, eta hori aurten ondo kontrolatu nahi dugu. Vale, nire aldetik listo. Ez dakit zoze gehitu nahi dezun, ez? Pues, ni batez ere eskertu nahi dut, hasieratik hasi ginean historianekin usurbilgo udala, eta batez ere zuen laguntza hasi ginean harrematan zuekin, que praktikamente zer esan gabe, hasten zinaten zuen aletxoetan gure gauzak idazten eta egiten, ez? Eta, bai, jendea animatzen deu, larun batean zehar, horti pasatzea, igandean. Zati, iaz giro oso polita sortu zen, nola ibilbidean zen, bi aldiz, batez ere hasieran, eta horre hasieran, korrikalari guztien nahiko elkarri dijoazten, eta nola bi aldiz pasatzen diran, santuenako zueren zehar, hor jendea etortzen zen, eta hor giro polita sortu zen. Eta horten gainera, udaletxetik abisoa pasadigute, kasualidadea larun batean, hor atailuko poliko sarreran, hor badago pixkate altillo bat, eta hori inomen dute skate parketxoa bat, eta omen da, larun bat arratsaldean uste dugu horren inaugurazioa. Eta jendean godala, eta gero jende hori animatzea eta santuenera jistea, animatzea. Baina bai, eta gero, Ibaiondo elkartearen bitartez, taberna bat ere jarriko dugu martxan. Osea, pintxoak eta edaria, jendearentzat, habituamentoa ez dela, lasterketako habituamentoa bai izango da lasterkarientzat eta voluntarioentzat. Baina elkartearen eskutik, hor barratxoa montatuko dugu elkarte aurrean, eta aukera hor egongo dira pintxoak eta edariak hartzeko aukera egongo dela. Behar duguna da, giro polita, eguraldi ona egitea, eta horrek egiten du batez ere jende asko ekartzea auzora, ez? Eta, baita ere, horrelako gauzekin, auzoa ere pixkat animatzen dugu, ez? Eta hori, besteik ez. Eskerrik asko.